Patricio Guzmanek 40 urte daramatza Txileri buruzko dokumentalak egiten. La Batalla de Chile Allenderen gobernuaren amaierari buruzko izan zen dena, eta geroztik ez da geratu. Filmak ez dituzu derrigortuta egiten, hala sentitzen duzulako baizik. Niri, Pinocheten estatu kolpea, armari gabeko herri baten aurka egindakoa, hain bide gabekoa eta neurri gabekoa iruditu zitzaidan, geroztik sentimendu hori geratu zait, eta gogora ekarri nahi dut gazteei zer gertatu zen kontatzeko. Ez Pinocheten 18 urteko agintaldian, ez da 20 urteko transizioan ere ez dela borondate politikorik egon dio, oraindik desagertuta dauden milaka pertsonen berri jakiteko. Memoria gogorra dela, baina beharrezkoa deritzo. Memoria barkamenaren prozesua da, ez mendekoarena. Zinegileak gaur hasi du Donostian bere ikastaro praktikoa dokumentalgintzaz eta ostiralean jasoko du aurtengo giza eskubideen zinemaldiaren saria. Juan Carlos Izagirrek atzo erakutsi zuen Azuzena Beitesen serigrafia honen bidez jasoko du Guzmanek, memoria historikoa gordetzeko egin duen lanaren esker ona.